Anexioi buruz ari bagara ezin dugu ahaztu Elisaten nortasuna eta identitate horien ezaugarrietako bat hizkuntza da. Baina nolakoa zen euskararen osasuna 20. mendearen hasieran Deustun eta Begoñan. Az gaitezen hasieratik. Deustu herri euskaldun izan zen. Bere toponimia garrantzitsua gehiena toponimia euskeraz da. Eta baserri guztiak, landak, euskera ziren. Begoña, digamos que cuanto más apartada está de Bilbao, aparte de Montabrís, Santo Domingo, Arbolancha, etcétera, mantienen más el euskera. Y cuanto más se acercan a Bilbao, pues el euskera es más, digamos, puntual, ¿no? Esan liteke batetik herritar ia guztiak euskaldunak diela, 1900 urtean, oraindik badaude erderarik ez dakitenak, euskera izan da kaleko hizkuntza, euskera izan da familian, etxe barruan erabilidan hizkuntza, eta hori eremu horiek galtzen ari dira, eta eremu berrietan, adioz eskoletan, bidetan, eta bar, euskerak ez dauka presentziarik, ez da? Izan ere, industriaren hazkundeak eta Madrildik ezarritako legeek ez zuten usten eta ez zuten laguntzen euskara hizkuntza nagusi gisa mantentzen. Eta horregatik, garai honetan inoiz ikusi ez zen gauza bat gertatu zen. Bereziki importantea da, 1900 urtean fenomeno harrigarri bat gertatzen dela. Harrigarria da, historian aurretik sekula gertatu gabea dalako. Eta da, Deustun jaiotako umeak lehengo belaunaldia erdaldun hutsa. Badagoz, ja, sasoi hartan, Deustun jaiotako umeak ez dakitenak euskerarik. Hau da, fetxa horietan, gutxi gora bera kalkulatu daiteke, hasi zala euskararen katea apurtzen Deustun. Eta Begoñan gauza bera gertatzen da? Begoña euskaldunago iraundu Deustu baina. Denbora gehiago, baina badakigu Begoñan ere arerio handiak dituela. Kirikinok Euskadi egunkarian salatu zuen esate baterako 1906an edo hortik. Badakigu jakin Begoñako Elisatik euskarari despatxu eman dakola. Hau da, bota egin dutela euskera Elisatik, ez? Eta bera kontatzen zuen esate baterako, Begoñako baserri bateko neskatila bat, erderarik tautik jakin barik bidali zutela gurasoek dotrina ikasten, katezismoa ikasten, eta Begoñako abadeek esan zioten, erderarik espazekien etxean ikasteko dotrina, ze eurek euskera ziotela erakutsiko, eurek erderaz bakarrik. Ez? Gaur egun hizkuntza normalizazio osotik gertuago gaude, baina garai hartan Bilboko eliteen estatusak eragina zeukan hizkuntzan ere. Bilbao piensa de otra manera. Bilbao considera que los hombres y las mujeres educadas, sobre todo la burguesía ya con una cierta valores de clase, considera que el euskera es solo para hablar pues, con el servicio o con los empleados. Pero ellos son instruidos y por tanto necesitan hablar castellano. Por eso siempre es la dicotomía entre ciudad y pueblo. Los valores del pueblo son unos, los de la ciudad son otros, ¿no?